Zenbat istorio eta misterio biziko ditugun gau eta egun. Hortaz elkar gaitezen Paris naiz Londresen, urazuetanik kontalari. Hurbil zaitez dira, ederrak baitira, zuaitzetxeko istorioak, animazioak. Zuaitzetxeko istorioak. Sirenatxoa oliotan. 35, 36, 37. Oh, printzesak, gehien gustatzen zaizkidanak. Baina igelak ere bai eta eskolako istorioak. Oh, hipopotamoa! Nik aukeran historia harrigarriak nahiako. Bani erabaki ezinik nago. Erne, ia ordua da? 5, 4, 3, 2, 1 nau lehena, sirenatxoa oliotan. Sardina oliotan izango da, sirena. Nik badakit irakurtzen, sirena oliotan jartzen du. Zer da orduan sardinak jatekoak dira sirenak ez? Ondo esan du, sirenatxoa oliotan. Aukera ona, Tiago. Ulises izeneko mutiko bati buruzkoa da, aspertuta zegoen oporretan, eta zer jaso zitzaion, hauxe, gauza sinestezin bat. Horra, ez dauka zerikusirik sardinekin. Baina sardinak ere badaude istorioan. Sirenak politak dira eta sardinak gozoak. Aste santuko oporretan osaba Luzien eta izeba Fridaren eraioan behar nuen, eta enengoen oso pozik. Estututa edukiko nindutelakoan osaba lau begi eta izeba uzkertiren artean. Izeba ikaragarria da. Amak esan zidan etzela haren errua, ez tulkariak zeuzkan da. Denaren oso itxusia da. Zorionez, Denis zeukaten. Etzen nire lengusua, haien katua zen. Baina batzuetan umea balitz bezala tratatzen zuten. Eurekin jaten zuen maian, benetan. Begira izebak zer ematen zion. Denis munduko katurik zoriontsuena zen. Latei begiratu eta Espainiak milikatzen zituen. Batzuetan neuk ere aiesek jan nahi izaten nituen. Usain hobea zeukaten, niri ematen zidan atunak edo atepateak baino. Orain gure barazkiek ez dute hain nazkagarriak ematen. 2 egun eramatzan osaba izeben etxean, eta asper eginda nengoen. Baina 3. egunean, eguerdian, zerbait gertatu zen. Egun hartan nire bazkaria latakoa zen, sardinak oliotan. Hor daude sardinak. Aurpegi txarra jarri nuen. Ez zaizkit sardinak gustatzen. Gainera bat oso bitxia zen, algen antzeko zerbait zeukan. Baina, itxaron, ez ziren algak. Ilea zen. Kontu handiz bultzatu nuen nire sardexkarekin. Eta bapatean entzun nuen. Zertzen ura. Txikia zen, ondoko sardinen neurrikoa. Baina ura sirenatxo bat zen. Hor dago nire sirena. Ni Ulises naiz. Eta zu? Liselot, erantzun zion Liselotek. Zure izanaren antza dauka. Liselot. Tiagolot. Bai, eda zer izan daiteke. Bueno, jarraituko dutala ez. Edalontzi bete uretan utzi nuen nire oemaian, baina aspertuta nago. Ez dakit zer egin dezaket. Osaba laubegiri eskatu nion ibaiertzera joatea ibiltzera. Liselot askatu nahi nuen, eta osabak, osondo arrantzara joango gara. Baina logelara itzuli nintzenean Liseloti berri ona ematera. Edalontzia lurrean zegoen erorita. Lurra bustirik zegoen, eta nire sirenatxoa etzen niño nageri. Gela osoa harakatu nuen katamarka. Eta ez zerrez, ez katabat ere ez. Hori karagarria da, urikabe. Orduan, Denis ikusi nuen. Denis potoloa Espainiak milikatzen ari zen. Ez, hori ez.
Ark jantzuen nire sirenatxoa ziur nengoen, erabat. Hasieratik jakin dut katua gaiztoa zela. Katu gaiztoa, etzen nuke ainarro egon behar. Lur jota nengoen. Izeba barrezka ari zen lehertu beharrean. Osabari barremalkoak irteten zitzaizkion. Betaurrekoak erantzi behar izan zituen begiak lehortzeko. Zergatik egiten zioten barre Ulisesi? Uste zutelako Ark asmatu zuela dena. Orduan sirenatxoa etzen benetakoa? Pertsona nagusi batzuek irudimena agortuta daukate. Triste, nire lata hartu nuen. Egun hartan hilarrak ziren. Baina osabak sardeska bere hilarren latan sartu zuenean... Denok entzun genuen. Eta hantxe bertan, hilar lataren ondoan, hantxe zegoen gauza. Harrigarri bat. Bai, benetan, harrigarria eragutzi Lisek. Zer? Baina horrez dago ezer, hutsik dago? Astindu irudimena. Nik 7 garroko munstro bat ikusten dut bekokian 3 begi dituela. Edo ogro anker bat latan sartzen ditu osaba, izeba eta katua. Ez, tigrea zen goseak hilik. Prestago denak jateko. Pena ematen didate. Niri ez zioten barrerik egin behar. Ona da irudimena edukitzea. Bestela ezingo genuke historiorik kontatu. Horretan ari garen ez, beste historio bat nahi duzue? Bai!